Su artifizialak jaurtita ospatu dute Donbassen atzo arratsaldean Putinek iragarritakoa. Donetsk eta Luhansk herri errepubliken independentzia onartu baitu. Errusiako presidenteak jokaldi bikoitza egin du azken orduetan, izan ere, iragarpen horren ondotik adierazi du tropak bidaliko dituela Ukrainiara bake eginkizunak egiteko. Donbassen iragarpena ospatu duten bitartean, Ukrainaren burujabetza urratu duela uste dute Charles Michel, Europar Kontseiluko presidenteak, eta Ursula von der Leyen, Europako batzordeko presidenteak, eta iragarri dute Europako batasunak zigorrak ezarriko dizkiola nazioarteko legedia urratzeagatik. Bestalde, Ukrainako presidente Zelenski goizean herrialdeari zuzendu zaio telebista publikoan, Errusiari egotzi dio bake akordioak apurtzea eta bere lurraldea zatitzen saiatzea. Kaixo guztioi, eguardion eta ongitorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudietatik ari gara, zuzenean. Eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Otsaiak 22 ditu gaur, asteartea da, eta unetik unera ikusten duzue egoera aldatzen ari dela Ukrainia eta Errusiaren arteko talka horretan, datozen egunetan ere gaiari helduko diogu, baina bestelako lerroburuak ere badira gaurkoan, eta gurera etorrita memoriarekin lotutako hainbat berri ditugu. Estilanao, Gasteiz, zeintzuk dira xehetasunak? Hala da, batetik gogora Memoriaren Bizikidetzaren eta Giza Eskubideen Institutuak memoriaren eraikuntza sozialerako oinarri partekatuak definitzeko ekimena iragarri du. Gertakarien errealitate objektiboa, gertakari guztiak eta guztion memoria dira proiektu honen ardatzak, eta horretarako talde eragile bat eratzeko erabakia hartu du dokumentua garatzeko. Talde horrek 3 historialarik eta haren biktimek eta galen beste biktima bat osatuko dute, baina lana memoriaren politikekin zerikusia duten zenbait disiplina eta sentsibilitateko 21 aditurekin kontrastatuko dute. Lana martxotik urrira bitartean egingo da eta memoriaren egunean, hau da azaroaren 10ean aurkezteko asmoa daukate. Horren harira, gaur bertan Gasteizen lore eskaintza egin dute Fernando Buesa eta Jorge Diez omentzeko, eta hil zitueneko 22. urteurrenean haien omentzeko monolitoaren aurrean. La represión en Rioja Alavesa pues fue dura. Los datos que hay pues no son muy precisos, pues debido al ocultismo y al manto de silencio que hicieron su labor y les dio sus frutos, ¿no? A ver, fuimos la zona de Álava pues más castigada en lo que se refiere al resultado de muerte en retaguardia, donde más expedientes de responsabilidad política se incoaron. Eta ekonomia gaiei helduta, Esti Arabako metala eta baita ere Altan Bernedo enpresako langileak manifestazioan atera dira asteburu honetan lan baldintza hobeak eskatzeko. Bai, hala da, Arabako metalaren sektoreari dagokionez, lan hitzarmen duin baten aldea atera dira kalera, izan ere 3 urte igaro dira lan hitzarmena berritzeko negoziazioak hasi zirenetik eta ez dituzte aurreraposorik lortu. Patronalaren blokeo egoera hori amaitzen ez bada, lan usteak eta grebak egingo dituztela iragarri dute Arabako metalgintzatik. Bestalde, Altan Bernedo enpresako langileen kasuan, greba mugagabearen 80. egunaren atarian, larunbatean bertan, atera ziren manifestazioan. Besteak beste hitzarmen berriaren KPIren araberako soldata igoera jasotzeko eta lanaldiari eusteko eskatzeko. Eskerrik asko Esti Lanao, eta ekonomia gaiekin jarraituta lan heriotzei buruzko datu kezkagarriak izan ere 2 hilabetean urte honetan zehar 4 behar ginil dira dagoeneko altuera handietatik erorita Euskal Herrian. Eraikuntzaren sektorean urtero gertatzen da lan istripu hilgarrien kopuru esanguratsu bat, baina urte hasieratik utzitako datu beltz batek alarma guztiak piztu ditu. Esan bezala 2 hilabetean 4 langile hil dira altuera handietatik erorita. Azkena Bilboko Deustu auzoan joan zen larunbatean.
9 beharginek galdu dute bizia urtarrilean eta otsailean, eta horietatik 4 erorikoetan izan dira segurtasun neurriek utz egin dutelako. Sindikatuak asaldaturik daude, ikusita urtero exigitzen dituzten ikuskaritza zorrotzak ez direla nahikoak lan istripuen jario odoltzua eteteko, eta behar bezain beste egiten ez direlako edo ez direlako behar luketen bezain eraginkorrak. Eta gaur otsailaren 22 gizonen eta emakumeen arteko soldata berdintasunaren eguna da, Europako eguna hain zuzen, eta urrun dagoela esan genezake helburu hori oraindik. Egoeraren erradiografia egiteko bat egingo dugu pantailanen beste aldean, Eli Etxebarriarekin, LAB sindikatuko feminismo idazkaria da bera. Eguerdion. Eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zein izango litzateke soldata arrakalaren argazkia Euskal Herrian, esan dugu ez, helburu hori, berdintasunaren helburu hori urrun dagoela oraindik? Nik uste dut urrun gaudela. Gure azken datuak dira 2018koak, non 29,9an kokatzen zen. Ez dugu ikusten tendentzia aldatzen ari denik. Are gutxiago, itxaron beharko genuke, pandemiaren zehar eta pandemia eta gero ateratako datuak, baina hori 2 urte barru ez ditugu izango. Beraz, nik esango duke nahiko urrun gaudela soldata arrakala horrekin bukatzeko momentuz gaur egun Euskal Herrian. Gainera, esan beharra dago, ez, azpimarratzekoa da, emakumeek edota sektore feminizatuak horrela deiturikoak pairatzen dutela gehien bat soldata arrakala hori, eta zeren isla da, ez? Bai, hori da. Kontua da, horren atzean dagoena da sexuaren eta jatorriaren araberako lanbanaketa bat, ez? Eta horrekin gertatzen da, emakumeok egiten ditugun lan eta enpleguei balori gutxiago ematen zaiela. Hori noski sistema kapitalistak behar du, ez? Doako lanak edo gaizki ordaindutako zaintzarako lanak etekinak ateratzeko. Eta horrekin batera, sistema heteropatriarkalak sortzen ditu, hori horrela izan dadin, baloreak, androzentrismoan oinarritutako balore guzti horiek. Horrekin lortzen da, nolabait, banaketa hori, eta balio desberdinak izatea, segun eta lanak eta enpleguak nork egiten duen, eta ez hainbeste zer egiten den, eta hor dago gakoa. Eta zein izan daiteke egoera iraultzeko gakoa ere, ez? Berdintasun planez asko hitz egiten ari da, ez? Azken aldian, berdintasun planak ezartzeaz enpresetan, baita ere berdintasun protokoloak egiteaz, baina horrek ahalbidetzen du soldata arrakalarekin amaitzea, hori bermatuta dago berdintasun plan batean, esaterako? Begira, guk esango nuke ezetz. Alde batetik, berdintasun planak ez direlako betetzen ari, edo ez direlako egiten ari, orduan hori da lehenengo kontua. Gero, bigarren kontu bat da, naiz eta soldata arrakalarekin bukatzea enpresa mailan, horrek ez du esan nahi, jendarte mailan bukatuta dagoela arrakala hori. Guk uste dugu sexuaren eta jatorriaren araberako lan banaketarekin apurtu behar dugula, zaintza ardura kolektibo bezala ulertu behar dela, horrek esan nahi du korresponsabilitatea sustatu behar dela jendarte mailan, eta hor ere instituzioek, erakundeek eta boterean dauden alderdi politikoek sekulako ardura daukate, baina horriak sortzen hasteko zaintzarako zerbitzu publiko komunitario bat lortze aldera. Guk ere pentsatzen dugu zor patriarkala aitortuz gero, hau da, zaintzan modu doakoan egon diren emakume guzti horiei aitortza egin eta horregatik soldata bat izatea, zein modu prekarioan lanmerkatuan egon diren guzti horiei ere beraien lana aitortzea, bai ekonomikoki, bai sozialki eta bai politikoki, alde batetik, eta enpresa mailan ere lanpostuen balorazio berriak egitea, ikuspuntu feminista batetik, non bizitzaren sostengarritasunaren faktorea, guk deitu dugun faktore hori kontuan hartuko den. Horrek esan nahi du, lanpostuak, enpleguak edo jarduerak baloratzea,
bizitzaren sostengarritasunerako zerbait aportatzen badute. Eta ez hainbeste produktibitatearentzat erabilgarriak badiren. Eta sindikatuek zenolako intzidentzia izango dute guzti honetan, helburuak asko dira, urrun daude oraindik, zein izango da sindikatuen papera? Begira, gure sindikatuarentzat eta oraingo honetan arreta jarri nahi izan dugu sektore feminizatuen lan-hitzarmenen blokeoetan. Ikusi duguna da, sektore maskulinizatuetan borrokak aurrera eraman da, bai grebak, mobilizazioak dena delakoa, lortzen ari direla pizka batez patronala mugitzea, aldiz, sektore feminizatuetan badaude hainbat eta hainbat lan-hitzarmen gelditurik eta blokeatuta daudenak. Haien artean, Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako zahar egoitzetakoak, Bizkaia eta Arabako etxez etxeko laguntza, garbiketa eraikinak Bizkaian, garbiketa foru aldundietan, Osakidetzako garbiketa, hezkuntzako garbiketa, gero merkataritzan Bizkaia, Araban eta Gipuzkoan, merkataritza orokorra Bizkaian, kolektibitateak orokorrean, hau da, jantokiak, etxeko langileak noski, eta gero Nafarroan ere zahar egoitzak. Ordune, honekin esan nahi duguna da, pentsatzen dugula, blokeo horren atzean dagoela intentzio bat, ez? Nolabait oztopatzeko sektore feminizatuetan lanbaldintza duinak lortzeko. Eta hori horrek erabaldotuta dago zaintza lanekin eta aitortza ezarekin. Horregatik jarri nahi izan dugu horretan arreta aurten. Ikusiko dugu zertan gelditzen den hitzarmen guzti horiek eta aurrera eramaten ari zareten borroka hori. Eli Etxebarria, eskerrik asko gurean izategatik eta gako hauek emategatik. Eskerrik asko zuei. Eta ekonomia gaiekin jarraituta, adinekoa naiz ez erregela kanpainaren ostean bankuek ordutegiak eta adinekoentzako arreta hobetuko dutela iragarri dute. Izan ere, bankuetara doazen hegoaldeko 75 urtetik gorako bezeroek goiz osoan aurrez aurreko arreta hartzeko eskubidea izango dute aurrerantzean. Goizeko 9:00 ordubietara bankuko langile batekin zuzeneko tratu izatea exigitu ahalko dute eta egin nahi duten operazioa haren bitartez gauzatzen. Lehiatilan edo kutxa automatikoan izan daiteke, baina langilearen laguntzarekin beti. Bankuen patronalek eta Espainiako gobernuak hainbat neurri adostu dituzte adinekoek hartzen duten arreta hori hobetzeko, baina borondatezkoak izango dira oraingoz. Eta bestelako gaiei helduta, translegea erreformatu nahi dute EAJak, PSEek eta Elkarrekin Podemosik osasungintzan, hezkuntzan eta besteak beste lan eremuan ere eragingo luke moldaketak. Besteak beste, 6 hilabeteko epean transexualitateari lehen mailako arreta zerbitzuak ematea eta unitate espezializatua martxan jartzea jasoko luke lege egokitzapenak. Orain, espero dute legebiltzarrak berrestea gizarte zibilarekin lortutako akordio hori. Aurreratu dute transexualek eta transgeneroek hezkuntzan, osasungintzan eta lan arloan dituzten eskubideak bermatu nahi dituztela eta horrekin batera pertzepzio sozial eta instituzionalari negatiboki eragiten dioten estereotipoak gainditzen laguntzea ere nahi dute. Hain zuzen ere, erreforma horretaz, legearen erreforma horretaz hitz egin zuen atzo gakoak saioan Bea Zeberrek barkatu nahi zen elkarteko bozeramaileak. Alde batetik, pozik gaude gure eskaeretan oinarritutako modifikazioa edo moldaketa dalako, beste alde batetik alderdien artean ere adostasun bat lortu dalako, EH Bildurekin ere hitz egin dago, eta zenbait moldaketa proposatuko dituzte, baina printzipioz ados daude, eta bestalde batetik lortu dugulako osasun arloko langileak ere ados egotea borrador edo zirriborro honekin, ez? Orduan, pentsatzen dugu adostasun batera iritsita onurak ekarriko dizkiola honek kolektibo honi.
Eta garraioari lotutako berri esanguratsua Bilboko metroko 5. linea egingo dute. Lanak aurki hasiko dira, urrian aurreikusten dira lan horiekin hastea eta Eusko Jaurlaritzak eta Bizkaiko Aldundiak erdibana ordainduko dituzte lan horiek. Baliabide propioekin bultzatuko dute hedapena eta 360 milioi euroko finantzaketa hitzarmen bat adostu dute. Euskal Trenbide Sareak obrak lizitatu eta lanak urrian hasteko. Trazadura berriaren kostea bi administrazioek ordainduko dute erdibana, esan bezala, hau da 180 milioi erakunde bakoitzak. 6,3 kilometro gehituko dizkiote metroaren sareari horrela, eta beste 5 geldoki ere bai. Zarratu, Aperribai, Bengoetxe, Galdakao eta Usansoloko ospitalea, eta Busturialdetik eta Durangaldetik datorren Euskotreneko linearekin lotuko da. Obrak urrian hasiko liratekeela iradoki du Iñaki Arriola garraio sailburuak, eta 2028 edo 2029 urterako bukatuko litzatekeela aurreikusi du. Euskotrenek operatuko duen 5. linearen martxan jartzeak eragin handia izango du Bizkaiko herritarren mugikortasunean batez ere Galdakaon, baina Durangaldeko eta Busturialdeko biztanleen joan etorriak ere nabarmen hobetuko ditu. Eta kulturari atea ireki behar diegu jarraian, izan ere Bilboko udalak antolatzen duen musika jaialdiak naturari eskainitako 21. edizioa martxoaren hasieran hasiko da. Natura izango da musika jaialdiaren 2022ko edizioaren gaia. Bilboko udalak antolatuta, 21. edizioa ospatuko du aurten musika klasikoaren zikloak Bilbon, martxoaren lehen asteburuan, 4tik 6 bitartean alegia. Berpizkundetik gaur egunera arteko naturarekin lotura duten obrak erakutsiko ditu programak. Orotara, 1300 musikari inguru hartuko duelarik parte. Aurtengo edizioa ez da estatu bat, ez da gune bat, ez da lurralde bat, baizik eta natura. Eta uste dugu gai honekin muga berri batzuk zabaltzen ditugula. Bilboko udaleko Arabiar Aretoan egin dute aurkezpena Gonzalo Olabarria Kultura eta Gobernantza Saileko zinegotziak eta Juan Maria Burto alkateak. Eta ekitaldian, gaia azarago, berritasun gehiago ere izango direla azaldu dute. Hain zuzen, Arriaga antzokiaren egoitza da nagusietako bat. 21 urteko bidean aurreneko Arriagak hartuko du jaialdiaren ikuskizun bat, irekierakoa hain zuzen. Martxoaren 4 izango da, arratsaldeko 7. Haydinen kreazioa emango da bertan hasierako kontzertu moduan, Robert Howardek zuzenduta eta Bilboko Koral Elkartearekin eta Bilboko Orkestra Sinfonikoarekin batera. Hortik, Bilboko erdiguneko zein auzoetako hainbat espaziotara zabalduko da jaialdia. Halaber, auzoetara ere iritziko da. Musika proposamen dezentralizatu eta ibiltari batekin. Uriko plaza eta kaleetan auzotarren harrigarri. Musika klasikoaren zaleekin batera publiko orori zabaldu nahi izan dio udalak ekitaraua, eta hain zuzen horretarako familientzako emanaldia eskainiko du jaialdiak. Amalurra musika tantzergi ikuskizunarekin, Compañía del Príncipe Toti Laurena. Hoi bezala, maratoi formatu hartuko du zikloak, martxoaren 5 eta 6 goizeko 11 gaueko 9 arte, 70 emanaldi eskainiz espazioan hitzetan. Vivaldiren 4 urtaroak, Richard Straussen Alpetar Sinfonia eta Beethovenen Pastorala ez dira errepertorioan faltako. Musika jaialdia beraz martxoko lehen asteburu horretan, baina lehenago ere eta Bilbon ere, zinegoak LGTBI zinema eta arte eszenikoen jaialdiak izango du hitza, eta hain zuzen kaleak hartuko ditu aurki. Ni nahi dudana izango naiz. Nahi dudana izango naiz. Ni naizena naiz. Con diversidad, con libertad. Libre. Zinegoak Bilboko zine eta arte eszenikoen LGTBI jaialdia da. Aurten aldarrikatu gure duguna da, inposatutako etiketarik gabe bizi nahi dugula. Askotan bizitzan ipintzen dozku ez etiketak, gizarteak berak inposatzen dizkigutenak, eta guk uste dugu
etiketa horiek nahi badugu gainetik kendu alditugula, guk gureak sortu alditugula, eurekin jolastu, esperimentatu, berriak asmatu, eta nahi duenak behintzat etiketarik izan, horiek hartu eta ozen aldarrikatzea. Orduan, aurtengo kartela ildo horretatik egin dugu, hainbat hitz berreskuratu dugu euskeraz, Euskal Herri osoan erabili izan direnak, soropila, lumatza, kapasa, guk ere beste esanahi bat eman diegu eta lau haizetara zabaldu dugu. Etiketa guzti horien bilaketan, gaurtengo orezko sari Albertina Karri izango da, ze Albertina Karrik filmografian edo bere zinean bilaketa hori egiten du, bere pertsonaien bidez, eta berak sexu karga handia dauzkan pelikulak egiten ditu, urteak daramazki laburmetraiak eta luzemetraiak egiten. Zorionez aurten zinegoak aurrez aurre antolatzeko aukera izango dugu, igaz lortu genuen osta-osta, baina ez genuen gonbidaturik izan nazioartetik, aurten bai, Marenek esan duen bezala Albertina Karri izango dugu, baina beste asko bai etorriko dira. Zinegoak proiekzio bat baino gehiago da, topagune bat da, jendearekin elkartzeko, saretzeko, realitate berriak ezagutzeko, begirada zabaltzeko, eta uste dugu aurton otsailaren 28tik martxoaren 7ra hori egiteko aukera izango dugula eta beraz oso pozik gaude. Nik uste aurtengo edizioan aipatzekoa dela, nobedade bezala laburmetraietan bi atal berri sortu ditugula, maitasun poliedroak eta trantsizioak, ez? Eta, lehen urteetan bezala edukiko ditugu emakume zuzendariak osatzen duten laburmetraien atala, eta baita haurtzaroa eta nerabezaro transak jorratzen dituzten laburmetraiak ere bai. Orduan hori, Fik, Dok eta Krak, horiek guztiak egongo dira Golema Alondiga zinemetan, eta gero badira gai bi batez be gure programazioan askotan agertuko direnak. Bata da apur bat, euren sexualitatea askatasunez bizitzeagatik edo horren saiakera egiteagatik jasarpena jaso duten edo represioa jaso duten personen istorioak munduko hainbat herrialdetan, baita gurean ere, hori alde batetik, eta gero GIF birusarena, ezta? 40 urte bete dira GIF birusa agertu zenetik, eta justo gainera gu orain beste pandemia baten erdian egonda, iruditzen zitzaigun ere oso importantea gai hori lantzea, ondino ere estigma sozial handia badagoelako gai honen inguruan edo gizarteak badaukalako, ez? Eta orduan beharrezkoa ikusten dugu bebai, gure kasuan zine eta kulturaren bidez gai hau lantzea. Eta musika alorrean, etenaldi baten ostean, Zea Maiz taldeak bere itzulera iragarri du, baina kontzertuak eta itzulera soilik ez, single berria ere izango duela aurki aurreratu du taldeak, martxoaren 3an aurkeztuko du. Eta horreko asteko musika zuzenean saioan izan zen protagonista Good Strings taldea, musikalki talde zaila definitzen, horrela azaldu zuen Koldo Otamendi aurkezleak, baina izan ere talde originala berezia eta anitza da, sakonean ezagutzeko aukera duzue hamaika.eu atarian, musika zuzenean atalean, eta baita ere YouTubeko kanalean ere, baina hementxe aurrera pentso bat. Gu Good Strings taldea gara, Atxabaltatik, eta hemen daukagu Einauzuritarreta, txeluan,
Xavier Zuazabeitia, bajuan, Axel Errasti, baterixan, Oier Erregi, gitarretan, eta neu polkazal, abesten eta gitarran bebai. Eta 2016 urtean hasi ginen proiektu honekin. Eta oin arte hori hiru diska argitaratu ditugu. Entzuten dugu musikiak eta punk rock aldera eramaten gaitxula, edo hori daukogu behintzat amankomunian. Eta bueno, nolabait hor oinarritzen da. Momentu batzutan punk rock edo Paul etorri laiken hardcore alde bortitz horretara jotzen dugu, beste batzutan adibidez neu etorri naiken lasaitxu hauera. Egisa da dela punk rock bat lasaia, lasai entzutekoa, guri be kostautzako askotan deskribirutia, ez? Nik esango gara ez dugu gara definituta, ez? Zede honetan igual topau dugu argizpitxoan undi fan laiken, ero, baina goi ez definituten gure abotza, ero. Nik uste dut azkenean idazterako orduan, abestiak idazterako orduan bebai, dauko eskue oso ondo hartuta bat abestiei bebai, nik uste dut konposatzerako orduan. Azkenean egiten dugu eskatzen dagoen abestitxak. Ikusten dugu progresiñoa sobre la marcha. Pixkat, ez? Bagozen hementxe, pixkat intensia ematia, omen gutxia, bez? Eta botzak presentzia hori eukitzea azkenean garrantzitsua da, ez? Nik uste dut azkenean talde batek, azkenean da aktitud, eta gero, abotzak kalidadia hobia gutxia, baina, lehenengo aktitud, eta gero azkenean abestiak eskatzen dagoena emun, ez? Eta igande honetan bestalde ikusgai izango duzue Hamaika Telebistan The Boobies taldearen dokumentala, izan ere 10 urte bete baititu bandak. Ispilura begira da galduaz, atzean utzitakoaz, oroitzena. Esperantzaren bide luzea, zerbait hobea aurkitzekotan, aspalditik gizarteak epaitu eta erabakia hartzera behartua. Ez nago ezer garaituko, hortzak erakutsi eta aurrera, belurratzean utzita aurrera, sistema honen aurka. Eta gogoratu bihar asteazken oro legez, Nafarreway saioa emititzen dela Hamaika Telebistan, arratsaldeko 8ak eta 4 eta baita ere gaueko 10etan, eta bihar bera ezagutuko dugu, hemen utziko zaitugu aurrerapenarekin, eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin, gaurkoan gurekin izango baitugu Juan Mari Aburto Bilboko alkatea. Orain arte. Bera, gure txekoa dantza taldeko dantzaria naiz. Zagit bakizun gure txekoa zer den. Gure txekoa zer da? Gure txekoa da herriko elkarte nagusia, sortu zen 1931 urtean, osea, historia luzea duen elkartea da, eta gehien bat futbola, elkarte gastronomikoa da, kultura elkartea, eta gu txirrindularitza ere bai, eta gu dantza talde. Bueno, nik uste dut laster egitea dela bizitzeko modu bat, ez, edo bizitza ulertzeko modu bat. Laster egitea edo kirola oinarrian, ez? Adibidez beran badugu igandikin inudet hartzaileak, egiten dela mutiko disfratzen dire inudetaz, eta neskak hartzailetaz, osea, en plan cambio de género. Aizo, inspirazioa bilatu inbar da, ez da bakarrik etortzen, eta... Nola bilatzen dut, hori esan behar dugu abeslaria zarela? Bai. Eta nola bilatzen duzu inspirazio hori? Bueno, erran nahi dut lan inbar dela, ez dela hola berez bera bakarrikan nahiletzen, baizik eta orduak sartu bar direla, eta bueno, normalean ordu horiek itxian, ez, edo behintzat zure lantokian harrapatu hartzaituztela, ez?
Eta egunero legez, elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Juan Mari Aburto Bilboko alkatea, eguerdion eta ongi etorria. Eguerdion, eskerrik asko. Azken egunotan, hainbat berri izan ditugu garraioarekin lotuta, alde batetik Bilboko metroaren 5. linea egingo dela jakin dugu, urrian hasiko direla lanak, hain zuzen ere. Bestalde baita ere AHT-aren geltokia Bilbora eta baita ere Gasteizera ekartzeko protokoloak sinatu egin dira, hainbat berri ez, esan dugun bezala garraioarekin lotuta. Eta zintzuk dira erronka nagusiak Bizkaiko hiriburuarentzat ildo honetan? Bueno, mugikortasuna guretzako da premia bat, lehentasun bat, eta alde horretatik barruko begira da, bota behar dugu, eta alde horretatik guretzako tranbiaren amaiera egitea, erastunari itxi egin behar dugu, baina horrezetarako behar dugu baita ere jakin behar dugu zelan izango dan azkenean Bilboko abiadura handiko trenaren geltokia, eta hori jakin ondoren jarrai genezakeen proiektuagaz. Beste alde batetik Bilbobus hor dago, guretzako da oso importantea, garraio publiko oso ona eta oso ondo baloratuta, eta beste alde batetik metroko laugarren linea. Ni posten naz Galdakoak lortu du beraren helburua, gobernua eta aldundiaren esker, eta geure kasua, geure proiektua atxeratuago dago, baina estudio informatibori onartu behar da eta hortik aurrera jarraitu behar da proiektuarekin. Gure bete beharrak egingo ditugu eta alde horretatik Zorrotzako lurperatzea gehutzako da proiektu oso berezia, ez bakarrik Zorrotzako bretxa horregaz amaitzeko, baita ere laugarren linea ahalbidetzeko. Horrexegatik hor dauzkagun erronkak. Eta gero, abiadura handiko trena nola ez. Abiadura handiko trenarekin lotutako, sinatutako akordio hori protokolo horrekin posik? Bai, oso posik. Ze lehen aldiz izan da, idatziz jarri dugula, geltokia bera lurperatuta egongo dela, horrek esan nahi du, abiadura handiko trena Bilboraino helduko dela eta lurperatuta baita ere, eta trena proiektua aurreratzeko egongo da Basaurin baita ere behin-behineko geltokia, eta behin-behinekoa izango da, ze geltoki hori ez da martzan ipiniko, abandoko geltokiaren obrak hasita ez badauz. Horregaz, nik uste dut, izugarrizko garantia daukagula proiektua nola izango den, eta gero beste alde batetik baita ere oso importantea enkomienda de gestión bitartez egitea proiektu. Horrek esan nahi du, Espainiako gobernua Eusko Jaurlaritzaren eskuetan utziko duela proiektua, eta era horretan nik uste dut errezagoa izango da. Baina, kontutan hartu behar dugu, sinatutako protokoloa naiz eta oso importantea izan azaldutako arrazoiengatik, ez da helmuga bat, baizik eta irteera da. Hortik aurrera daukagu izugarrizko lana eitzeko, eta ia kapaz garen lana horri abiadura handia ematea. Izan ere oraindik bidea luze da, datarik ez dago jarrita, baina aurreikuspenik egiterik dago? Nik ez dut nahi frustrazio gehiago sortzea. Ministra bera esan zuen, azaldu zen, 27ko posible izango dela, baina nik ez dut nahi datat jarri, nik nahi dudana da proiektua aurrera doala ikustea. Hori da niretzako importantena. Horrek esan nahi du, hurrengo pausua izan behar da estudio informatiboa onartzea, eta ikusi nahi dut hori, hortik aurrera proiektu bera esleitzea, eta hortik aurrera enkomienda de gestión hori beharrezkoa dana baita ere sinatzea. Pausu hori guztiak ikusten baditugu, proiektua aurrera joango da. Eta finantzaketaren alorrean zerbaitek eskatzen zaituztete? Bakigu, momentu honetan, bakigu alde batetik Espainiako gobernua egongo dela, baita ere
Eusko Jaurlaritza eta nola ez Bilboko udala. Eta, Bizkaiko Foru Aldundiak, erabakia hartu behar du eta ikusi behar du proiektu hau ia Bilboko proiektua dan, ala baita ere Bizkaiko proiektua. Koronavirusaren neurriak alde batera uzten ari diren bitartean, badirudi nolabaiteko normaltasuna berreskuratzen ari garela, horrek ere isla du Bilboko garraioan, esaterako Bilboko metroaren gaueko frekuentziak bueltatu dira, ezta? Eta baita ere gautxoria, ez, Bilbo buseko zerbitzu hori. Oso importanteak, adibidez, inauteriak disfrutatzeko, hori oso importantea, asteburua baita ere disfrutatzeko, berriro kaleko bizitza, ez da, berreskuratzeko. Eta apurka baita ere, bai metroa eta baita ere Bilbobusa, beraien presentzia berreskuratzen ari dira eta gero eta pertsona gehiago hartzen dituzte olako garraioak, eta hori importantea da. Bidegorriez ere hitz egin behar dugu, izan ere txirrindulariak nolabait kezka agertu dute, Bilboko udaleko bidegorrian arriskua ikusten omen dutelako, segurtasuna nola bermatu daiteke hor? Badakit zelako arazoa dagoen Bilboko udalaren aurrean egin dugun rotondarekin, eta rotonda nik ez nuke esango lehen baino arriskoagoa dela. Aldrebes, esango dut, ze momentu honetan gure asmoa izan da lehentasuna ematea bizikletari. Hori izan da geure asmoa, eta holantze da. Zer gertatzen da? Momentu honetan, aldaketa hori gidarien buruan sartzeko ez dala hain erreza. Aldaketa hori segurazki behar du denbora apur bat. Horregatik, datorren osoko bilkuran, eztabaidoko dugu proposamen bat, ala bi uste dut horri buruz izango direla, eta geure asmoa da, kontzientziatzeko edo kontzientzia gehiago sartzeko kanpainaren bat egitea, baita ere uste dut hobetu behar dugula seinalitika alde horretatik, eta nik uste dut olako neurriekin eta baita ere kapaz bagara geure mugikortasunen foroan eztabaida egun batean bidegorri buruz, nik segurazki uste dut kapaz izango garela momentu honetan dauzen arazoak konpontzeko. Hori eseke garraioari dagokionean, lehen aipatu dugu nolabaiteko normaltasuna itzultzen ari dela, 2 urteren ondoren inauteriak itzuliko dira Bilbora, datorren larun batetik aurrera, 2 urtetan egin den lehen festa handia ez izango da, aro berri baten hasiera dela, ez den genezake? Alantze aipatu zuen baita ere geure lehendakariak, ez da, eta nik baita ere niri gustatuko laitzaidake baita ere gauza bera esatea. Segaitzik, behar dugulako ilusioa, behar dugulako itxaropena. Eta badakit ezin dugula atzean utzi pandemia, ze pandemia orain geure artean dago, virus ere geure artean dago, baina apurka begiratu behar dugu etorkizunari beste begirada berriegaz. Eta begirada berri hori izan behar da ilusioarena eta itxaropena. Alde horretatik, inauteriak eukitzea geure kaleetan, Bilboko kaleetan, ez dakit, amets bat bezala, badirudi dala, baina errealitatean bihurtuko da datorren asteburuan. Horrek esan nahi du kalea berreskuratuko dugula, alaitasuna baita ere berreskuratuko dugula. Eta nik alde horretatik benetan pozik nago, ze uste dut, apurbete nekatuta gaudela pandemia honegaz, eta niri gustatuko litzaidake konpromiso eta zuhurtzi osoa eskatzea oraindik momentu hauetan, baina baita ere alaitasunez disfrutatzea. Jaialdien eskaintza ere zabala da, hurrengo aste eta hilabetetarako, esaterako musika, 2022 edizioa, eta hasi baino egun batzuk lehenago kalera aterako da jaialdi hori. Bai, hurrengo asteburuan izango da hori, musika, aurten naturaz lotuta,
Eta baita ere, kalera irtango da, eta baita ere, lehenengo kontzertua Arriaga antzokian izango da. Guretzako baita ere hori berezia da, ze geure antzokia da, eta, esango nuke, izugarrizko gogoak dauzela geure hirian musika disfrutatzeko, gaur be, adierazi dugu, nola Metallica taldea egongo dela Bilbon, eukiko dugu musika, gure asmoa da Bilbao kalai baita ere ukitzea, eta bi festival berriak ekarriko ditugu geure hiria. Leiez be kaleien festivala, eta blues, Hondarribiko zegoen blues festivala baita ere. Horrek esan nahi du musika guretzako importantea dela, mota guztietako musika, ze daukagu musika klasika, musikatik metalikara. Horrek esparru oso zabala daukagu, pertsona guztientzako aukerak dauz, eta alde horretatik baita ere gogoz musika entzuteko, Bilboko kaleetan eta gure azpiegituretan baita ere. Testuinguru berri honetan ere egin duzu, aurkeztu berri duzu, Diputazioarekin batera, turismoa plana, 2030 urterako, zeintzuk izango dira helburuak? Bueno, helburua turismo jasangarria eukitzea. Guk errespetu osoz diogu ez garela Benidorm, baina turismoa geutzako aktibitate ekonomiko importantea da momentu honetan. Geure barne produktu gordinan, esan dezakegu 6,5 dolako pisua duela, horrek esan nahi du lanpostu asko dauzela aktibitate ekonomika horretan, eta geure asmoa da, lehenik eta behin, estatuko etorritako bisitariak berreskuratzea. Eta uste dugu aurten kapaz izango garela hori lortzeko. Eta hortik aurrera, bigarren pausua izango da, nazioarteko bisitariak baita ere erakartzea. Eta hori da daukagun helburua, gure turismoa badakigu oso lotuta dagoela geure gastronomiagaz alde batetik eta geure kulturagaz beste alde batetik, baina importantea baita ere geure merkataritzarako eta geure ostalaritzako ere. Eta ostalaritzaz hitz egin da, pandemiaren ondorioz luzatutako terrazen ezoizko handitze hori noiz arte luzatuko da Bilbon? Nik azaldu nuen, hori egin genuenean, behin-behineko erabakia zala. Hori argi eta garbi dago. Ez dira izango, betirako, hori argi eta garbi daukat, eta hori da neure konpromisoa, nik Bilboko hiritarroi eskatu nien elkartasuna momentu horietan, ze ostalaritza sektorean izugarrizko sufrimendua zegoen, eta beharrezkoa zen neure ustez eta Bilboko partido guztien ustez erabaki hori hartzea. Hartu genuen erabaki hori, eta momentu honetan hausnarketa beste prozesu bat zabaldu behar dugu, eta zabaldu dugu noiz arte. Noiz arte, ikusiko dugu, oraindik pandemiaren egoera, badirudi ibilbide honean dagoela, ikusi behar dugu, ia jarraitzen badugu ibilbide horretatik edo zer gertatzen den. Horrek esan du, ebaluaketa bat egingo dugula, hilero eta erabakiko dugu noiz arte izango diren. Momentu honetan ez dugu hartuta erabaki hori, hori da egia, baina baita ere esan dezakegu argi eta garbi behin-behineko erabakia dela. Eta aktualitateko gaiei helduta ere, hezkuntza legea eztabaidatzen ari dira Eusko Legebiltzarrean, horien bitartean Bilboko udalak 3 milioi baino gehiago bideratuko ditu eskola publikoak hobetzeko, zein alorretan inbertituko da gehien bat? Eskoletan hori duda barik, adibidez, daukagu prozedura bat lehioak eta ateak hobetzeko, hori da importantea, haizea ez sartzeko, hotza ez sartzeko, eta baita ere energetiko ikuspuntutik efizienteagoak izateko.
eta gero baita ere hobekuntza, patioetan, hobekuntza, azkenean hobekuntza geure seme-alabek egoera honean egoteko geure eskoletan, eta esparru erosoa aurkitzeko, beraien ikasketak aurrera erateko. Legebiltzarrean ere trans legearen moldaketa bat egiteko proposamena luzatu dute alderdi politiko batzuek, hain zuzen ere atzokoan naizen elkartarekin batera ekintza bat egin zenuten, Bilboko udalak, eserleku bat margostu zenuten trans banderarekin, eta plaka bat ere jarri zenuten, zein da udalaren eginkizuna diskriminazio honen aurrean? Gure asmoa atzoko ekitaldiagaz zan. Alde batetik, naizenen lana maigainan jartzea. Eta beste alde batetik, geure trans adingabekoen egoera baita ere maigainan jartzea, ikus araztea, eta beste alde batetik, trans ume guztien eskubideak defendatzea. Hori da daukagun helburua. Eta horrezetarako oso importantea da, eta kasu horretan ikusi genuen ze importantea izan zen, hezkuntza sistemaren lana, familiaren lana eta tokiko administrazioaren lana. 3 agente hauek kapaz bagara lankidetza garatzeko, kolaborazioa, koordinazioa, nik uste dut fruitu hobeak emango ditugula. Eta hori da gure asmoa. Eta prest gaude jarraitzeko, hiri inklusiboa lortzeko. Hori da daukagun helburua. Biharko esan duzu, osoko bilkura duzuela udaletzean, hainbat gai izango dira mahai gainean, besteak beste baita ere atxuriko kantzen eziak kentzeko eskaera hori, udalerren jarrera zein izango da gai honekin? Ez ditugu kenduko ezi horiek. Segaitxik, esparru hori egin genuen umeak jolasteko. Batez ere, García Riberoko ikastetxeko ikasleak jolasteko. Eta geneukan egoeragaz, hori ez zan posible. Eta gero beste alde batetik, nik esan dut lehen hiri inklusiboa nahi dugula. Eta hori ez da esaldi utz bat. Guk momentu honetan Bilbon daukagu 365 plaza uste dut direla, gero udan beste 100 plaza gehiago jartzen dugu, eta baita ere pisu desberdinetan daukagu proiektu desberdinak 37 plazekin. Nire galdera da, nork egiten du, guk egiten dugu baino gehiago? Zein udaletan? Ongi etorri errefuxiatuek planteatu dute olako proposamen bat beste udaletze batean, ala bakarrik Bilbon. Eta alaxe bada, segaitik. Guk geure asmoa izan da pertsona guzti horiei arreta ematea. Eta 194 baino gehiagori arreta eman diogu. Hori guretzako importantea da. Guk esaten dugunean balioen hiria garela eta hiri inklusibo nahi dugula, hori maigainean jartzen ditugun proiektuagaz azaltzen dugu. Eta hori da gure asmoa. Baina ez dakit zeintzuk diren besteen asmoak. Geure asmoa da alde batetik hiri inklusiboa lortzea, eta guk egiten ditugu izugarrizko ahaleginak, eta egingo ditugu izugarrizko ahaleginak, eta gero beste alde batetik sortzen badugu esparruren bat kirola egiteko eta umea jolasteko, esparru horik kirola egiteko eta umea jolasteko izan behar da. Eta etxebizitzaren esparruaz ari garela baita ere, Zorrozaurreko proiektua hitz egin behar dugu, zer moduz doa? Zorrozaurreko proiektua luzerako da,
baina apurka badau aurrera doa proiektua. Hasi dira ja, etxe bizitza batzuk saltzen, etxe bizitza horiek nik uste dut datorren urtearen amaieran edo bukatutak egongo direla, horrek esan nahi du datorren urtean amaieran jende gehiago egongo dala Zorrotxaurren beraien bizi proiektua aurrera eroaten. Horrezetarako baita ere geure asmoa da azpiegitura batzuk sortzea, adibidez hezkuntza sailagaz akordio bat lortu behar dugu jakiteko zeintzuk izan direa beraientzako behar diren azpiegiturak Zorrotxaurreko irlan, eta lan horretan gaude momentu honetan, baita ere badakigu ja tranbia nondik joango dan, eta apurka bagoaz geure proiektua aurrera eroaten. Kontutan hartu behar dugu, etxe bizitza arlo horretan, Zorrotxaurreko, Zorrotxaurren egongo dira gutxi gora bera 5.000 etxe bizitza. 50% babes etxe bizitzak izango dira. Eta nik uste dut hori, arro egoteko dala. Eta beste gai batzuei helduta ere, egunotan berria izan da ez, adinekoek dituzten arazoak banketxeekin, nola ikusten ari zarete gai hau daletzetik? Argi eta garbi esango dut, argi eta garbi. Denok daukagu gure inguruan pertsona nagusiak, nire ama adibidez, eta esan behar dugu arrazoia dutela. Ezin dugu baztertu geure pertsona nagusiak. Eta gube, udalean, arreta ematen duguna, beraiek behar duena, ez bada, guk be aldatu egin behar dugu. Hori argi eta garbi daukat. Gu saiatzen gara, arreta presentziala emoten, gu saiatzen gara, beraien bete beharrak betetzen, eta nik uste dut bankuetxeak gauza bera egin behar dutela. Azkenean, oinarrizko zerbitzu bat da, neutzako oinarrizko zerbitzu da, eta pertsona nagusien pertsona nagusien behar izanak bete behar dire, eta ez bakarrik pertsona nagusien behar izanak, baizik eta auzokoen behar izanak, ze ikusten ari gara baita ere nola auzo batzuetatik bankuek alde egiten dutela, eta ni ez naz beste herrietako alkatea, ez naiz beste herrietako alkatea, baina baita ere ikusten ari gara zenbat herrietan banku etxeak desagertzen ari direla. Kontutan hartu behar dugu, ezin dugula bretxa digital hori handitu, eta benetako hiri jasangarria nahi badugu, eta benetako hiri inklusiboa nahi badugu, atenditu behar ditugu behar den moduan pertsona nagusiak. Kirolaz ere hitz egin behar dugu, izan ere aurreko igandean Atletik 4 eta utzu gailendu zen ligako partida horretan, derbi horretan, baita ere Errege Koparen bila ari da, nola ikusten ari zara talde txuri-gorria? Momentu oso polita, ez da? Igandeko partidua izan da itzela, irabazi genuen Erreala baita ere denboraldi ona egiten ari da, duda barik, eta nik opa diet onena hemendik aurrera, baina gure bidea egin behar dugu. Eta gure bidea egiteko, momentu honetan asmo bi eduki behar dugu buruan. Bata, ligaren bitartez Europara heltzea, eta bestea, koparen finala, ez bakarrik heltzea, baizik eta heldu ondoren irabaztea. Ni beti diot, historiak, historiaren ikuspuntutik, nik gogoratzen dut nola galdu genuen finala Betisen kontra, eta segatik ez aurten berriro beste final bat, Atletik Betis,
Eta Iribar, momentu honetan, geure Angel, geure Txopo, partidu hori ikusten egon eta partidu hori irabazi geure atletik. Ikusiko da zer gertatuko den, basketean ere berriak ditugu, izan ere 2021-2022 txapeldunen ligako lako finalaren egoitza Bilbo izango da, Bilbao Arenan jokatuko da ekitaldi hori. Bai, beste Bilbo atraktibo dela izaten dugu beti, jarri edo hartu genuen proposamen hori, aztertu genuen, eta aztertu ondoren erabaki genuen proposamen ona zala geure hiriarentzako, geure nazioarteko ikuspuntu hori baita ere berreskuratzeko. Horrek esan nahi du, 4 taldeak egongo direla hemen, eta adibidez, italiar talde bat eukiko bagenu, edo Frantziako beste talderen bat, edo Lenovo Tenerife, hor dago adibidez Txus Bidorretaren taldea baita ere, horrek esan nahi du, talde bakoitzarekin etorriko dira ehunka bisitari eta geure hiriarentzako baita ere momentu polita. Guk jarraituko dugu, beti diogu gauza bera. Geure lehenengo begirada hiri barrura da. Geure hiritarron behar izanak, geure hiritarron behar izanei erantzuna emoteko. Eta gero beste alde batetik nazioarteko begira hori baita ere euki behar dugu momentu honetan, eta horrexegatik egiten dugu olako ekitaldiak, olako proiektuak. Eta ildo beretik ezin ahaztu, 2023 turra Bilbotik abiatuko dela ere, zer suposatuko du horrek? Nik uste dut turra dela mundu mailan daukagun kirol ekitaldiaren importanteena. Eta hori eukitzea Bilbon eta Euskadin nik uste dut izugarrizko lorpena dela. Hor baita ere balorean jarri ipini behar da erakunde desberdinen artean egindako lankidetza. Lortu dugu 6 urteko lana izan da, nik gogoratzen dut nola 2016an nola egon nintzen Prudonegaz Bilboko udaletxean, bera etorri izan esateko turra nahizuela Bilbora etortea, hortik aurrera egon gara lanean jotake, bai Bilbon, Parisera joan gara baita ere, urte hauetan eta azkenean lortu dugu. Izugarrizko lana daukagu oraindik artean, baina nik uste dut izugarrizko proiektua dela eta etekin handiak atarako ditugula proiektu horretatik. Juan Mari Aburto Bilboko alkatea, mila esker Hamaika Telebistara gerturatzeagatik eta gurekin egoteko tarte bat hartzeagatik. Eskerrik asko zuei. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara solasaldiarekin, gaurkoan Maialen Ferreira eta Carmelo Landa izango ditugu solaskide orain arte. Zerk egiten zaitu gaiztoa beti zorrotza, garratzak zure hitzak, zenbat laino beltz, besarkada bat behar duzu baina kiratxa, jasan ezina da, bakarrik zaude, begizuloak, malkotan errua ez duzu inoiz bilatzen zure etxean, segizuloan, ilunpetan ikuste zein omen da, zure zauria. Baina zurea
erdian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, utzaren aberrian, laino beltzen erdian, ardilatzen herrian, ardilatzen herrian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, berde zuri gorria, utzaren aberrian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, herrian deserrian, ardilatzen herrian, ardilatzen herrian, ardilatzen herrian, baina blatu herrian, ardilatzen herrian, aiten zinen herrian, guztoko ez dudanaren, ez garen desberdinak. Ez da zure errua. Eta jarraian, egunero legez, arratsaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Maialen Ferreira, eguerdion. Eguerdion. Eta bestetik Carmen Holanda, eguerdion. Eguerdion, bai. Ongi etorriak bioi eta helduko diogu aktualitate gaiei, horietako bat translegea erreformatzeko proposamena luzatu dutela alderdi batzuek, horiek dira EAJ, PSE eta baita ere Elkarrekin Podemos. Besteak beste transexualitateari lehen mailako arreta eskaini nahi diote osasungintza, baina baita ere lan eremuan eta hezkuntzan ere aldaketak ekarriko dituen proposamena da. Ikusi dezagun, entzun dezagun Bea Zeber, naizen elkarteko bozeramaileak, zer dioen honen aurrean? Bueno, alde batetik, gu pozik gaude gure eskaeretan oinarritutako modifikazioa edo moldaketa dalako, beste alde batetik alderdien artean ere adostasun bat lortu dalako, EH Bildurekin ere hitz egin dago, eta bueno, zenbait moldaketa proposatuko dituzte, baina printzipioz ados daude, eta bestalde batetik lortu dugulako osasun arloko langileak ere ados egotea borrador edo zirriborro honekin, ez? Orduan, bueno, pentsatzen dugu adostasun batera iritsita onurak ekarriko dizkiola honek kolektibo honi. Hortxe, Bea Zeberren hitzak, zer iruditzen zaizue proposamena? Horrela pausoa da? Niretako bai. Nik, naizen familiekin egon naz askotan, eta eurekin hitz egin dudan bakoitzan esaten doztie protokolo falta eta esakintasuna oso handia dela eskoletan eta bai osasun zentroetan. Orduan, eurentzako hori problema handiagoa da, ez da bakarrik euren umiekin ondo egotia, baizik eta eskoletan, medikura faterakuan, eta horregatik niretzako aurrera pausua da. Izan ere gizarte osoa baldintzatzen du, ez? Gizarte osoak baldintzatzen du ume eta haur hauen egoera, aurre iritziak horte daude, baita ere jakintasuna, gauza asko gai konplexua da eta sentsibilizazioa eta horrelako aldaketak aurrera pausoak ekar ditzakete, ezta? Bai, aurrera pausoa da, baina nik uste jakin behar dugula herritarrok hemen diskriminazio larri baten aurkako maratoi batean gaudela, ezta? Eta hau beste etapa bada, baina maratoia hor dago, hor dirau, eta gainera nik uste larria dela esango dut.
2012an egin zen lege bat, EAN. Eta lege horrek agertu zituen zulo handi batzuk, bestea beste, oraindik ere patologia bezala tratatzen zelako gaia, ezta. Horrez ere garri zuen, begira, ze larria, Ondarrun 16 urteko gazte bat, Ekailer Zundik bere buruaz beste egin zuen, suizidatu egin zen, ezta. Hain zuzen ere, zain, hormonazioa nahi zuen, tratamiento psikiatrikoa eskaintzen zioten, da berak esaten zuen, nien ez gaixo bat, ni nahi dut hemen tratatua izan, da modu egokian tratatua izan, 16 urte ditut, bada adina, edo zein kasutan. Suizidatu egin zen, bere aitak eta amak, bereziki Elazar Lersundi ezagutzen dut aita, eta egundoko borroka latza egin zuten, da horri esker neurri handi batean, 2019an egin zen lehenengo aldaketa. Despatologizatu egin zen tratamentua, eta nik uste urrats importantea, baina hildako bat artean, ez da? Hortik aurrera, orain, 2022an esaten da egingo dugu, lege integral bat, ia benetan lege integrala den, nik uste dut aurrera pausu batzuk baditula, baina oraindik gai honetan ikusten da, adinaren muga hor dago arazo bezala, eta gero, noraino gazte hauek autodeterminazio eskubidea daukate adina gora bera, edota egoera, bullying egoera gora bera, esate baterako, ez da? Eskolatan eta gizartean ere etiketazioa eta ondorioz bullyinga oso larria dira, nik uste pedagogia eremuan lan handia egin behar dela gizartean, bai ikastetxetan, da bai oro har gizartean, oraindik orain hori estigma bat delako, ez da, eta horrela tratatzen delako. Da nik uste oraindik ere maratoi horretan etapa batzuk baditugula egiteko. Duzunez, aurretatik hasi, umetatik hasi, baina gerora ere aurrera egina dela, diskriminazio horiekin topo egiten duten, lan munduan esaterako sekulako oztopoak dituzte baita ere, adibide bat bakarrik da, baina argi gelditzen da, sentsibilizazioa eta gai honekiko oraindik ere lana egiteke dagoela, zein da zuretzako gako adibidez, Maialen? Ni adibidez nik ulertzen dut, igual ideologikoki, eskuinan da zenak, PP Vox eta alakoak, transen aurka egotia, baina eske badaz, mugimendu feminista barruan, ero feministak esaten duen handienak diela, badaz barruan, pertsona transekin ez da zela ados, esaten dutelako, emakumeen irudia eskutatzen dela, edo arriskutsuak izan daitezkela gizonak dieselako, eta ni asko harritzen dago, eta eurekin hitz egiten dut, eta ez dut euren postura ulertzen. Osea, nik ez dut arriskua ikusten, ez? Emakume bat baldin bada, osea, emakumea da. Ni zen naz esateko ez ezkezu ezare emakumea zakia daukozulako. Eta nire ustez, hor bebai, ez dakit ikerketa edo informazioa eman behar da, eta sektore horiekin hitz egin, euren postura ikusi eta eztabaidatu. Hauek, pertsona hauek paratzen duten errealitatean nolabait distortsionatu egiten da ideologikoki edo eta bestelako beste gai batzuei helduta esango zenukete. Eta azken finean hemen jokoan daudena dira giza eskubideak, ez? Dudari gabe, nik uste dut hor, determinismo biologikoa ezin da erabili sailkapenerako, eta nik uste dut gizakien artean hori argi gelditu beharko litzatekela. Da, ez da ere jarrera ideologikoa, nik ez dut onartzen ere ideologiaren arabera diskriminazioa aplikatzea. Eskuinak ez du, eskubiderik eskuina dalako nire ustez, jentea diskriminatzeko eta bere eskubideak zapaltzeko. Eta gero, ezein taldek ez dauka eskubiderik determinismo biologikoa erabili eta diskriminazioa egiteko, azken finean diskriminazioa. Nik uste, autodeterminazio personala printzipio oso garrantzitsua dela, eta hori errespetatu behar da. Hau da, ikusi du jentea sufritzen, neska eta mutil gaztea sufritzen, ez dizkietelako onartzen beraien autodefinizioa eta autodeterminazio hori, ez da? Nik uste horretan oinarritu behar direla jokabide guztiak, eta heziketa eta pedagogia egin behar da talde guztietan. Eskoin esker, gazte zahar, ez da bakarrik adin kontua, zaharren artean ere ikusten da aurren artean bezala jarrera diskriminatorioak eta nik uste hor bide luzea daukagula egiteko. Komunikabideen funtzia oso importantea da. Nik eskertzen dut, orain entzun dut gu etorri aurretik hemen Bilboko alkateak ere hitz egiten zuela, postu nau,
ze parametro ideologiko horiek ez ziren duela urte batzuk, dakigun bezala oso aldekoak, alako gauza konsideratzera, eta bueno, evoluzio positibo bat ikusten dut aposten hau. Baina arlo guztietan egin behar da pedagogia eta aldatu behar dira mentalidadeak. Aipatu duzu Bilboko alkatea, duela gutxi izan dugula hemen, izan ere atzokoan ekintza bat burutu zuten, nahiz zen elkartarekin batera, ez? Bilboko eserleku bat margostu zuten, trans banderarekin, eta baita ere plaka bat jarri zuten, bertan adierazten zen, ez? Gurasoek zenolako borroka eraman behar izaten duten aurrera aurra hauen eskubideak bermatzeko, eta horrelako ekintzak simbolikoak badira ere pisua dute, ez? Gai honetan. Bai, batzutan pasetan da instituzioen aldetik, halako ekintzak egiten dute euren aurpegia garbitzeko, eta gero halako politikak ez dute ateratzen. Kasu honetan, adibidez, behintzat, itxuraz ematen dau, bai, egiten dute halako ekintzak eta ateratzen dute halako legeak. Orduan, holan baldin bada niretzako ondo dago. Ez da bakarrik esatia ez gu transen alde gaude, eta ez da gizein egun ateratzia bandera, ero Twitterren argazki batzuk sartzia, eta gero ez ebezin euren alde, ez? Baina bi aldetatik baldin bada, niretako oso ondo. Dena, bai. Gauza hauetan nik uste dut tradizio kulturala deitzen denez modu okerrean, tradizio kulturala deitzen denez pisu gehiegi eukidu Euskal Herri honetan, ezta? Eta tradizio kultural horrek estigma sekarren, homosexualentzako eta transentzako adibidez, estigma gogor bat sekarren, eta eguneroko hizkuntza nabarmentzen zen. Nik uste hor printzipio bat dagoela importantea, modernidade printzipio bat, eta da tradizio kultural guztiak kulturalak izan arren ez dira positiboak, eta kultura aldatu egin behar da. Eta nik uste hemen alardeetan dalakoetan, oraindik orain daukagu borroka, negargarri bat, kulturaren izenean egundo kastakeriak egiten dira, da arlo honetan ere bai, nik uste homosexualidadea, transexualitatea, halako konzeptuak eguneratu, modernotu egin behar dira, eta jendearen, hau da, gure gizartean sartu behar dugu, eta kultura berritu egin behar da. Kultura tradizionala ez da beti ona, eta berritu egin beharra dago. Eta bai, nire ustez garrantzitsua da trans eta homosexual pertsonak edozein esparrutan agertzia, ez? Nire adibidez, oinala hilabete bat elkarrizketatu nahuen aitzolearan eta dala Donostiko udalan kontzejala, eta berak esaten zoztan, eske ni 2019an izan nintzen trans bakarra, alkatetarako hauteskunde batzuetan parte hartzen, ez? Eta da 2019 urtia, oinala, ez ebez, eta hori bai, eta berak esaten zoztan, ez? Igual, ez da zela hainbeste abokatu, ez da zela hainbeste, hori da prejuizien da gatik. Dena den tantaka bada ere, baikortasunez esango genuke aldatzen ari direla gauzak, azken urteetan aldaketa nabaria izan da, ez? Eta gainera izan da super derrepente, ez? Jala 5 pare urte. Bai, batzutan garesti ordaindua, lehen ikusi dugun adibidean bezala, baina eta kasu batek pairatzen badu bulina, diskriminazioa, edo jasarpenaia larregi da, esan edute, larriegia da, ze horrek persona horren barne munduan da psikologian egundoko kolpea suposatzen du, eta beraz ebitatu behar dugu. Baina bai, egia da, aurrera egiten ari garela, komunikabidea eta instituzioa pisu handia daukate, baina gero gizabanakook ere aldatu behar dugu gure mentalitatea. Diskriminazioaz hitz egiten ari garen honetan ere lan munduari begira jarri behar gara, izan ere gaurko eguna da soldata arrakalarekin amaitzeko nazioarteko eguna, Europako eguna, zuzen ere barkatu, eta, Euskal Herriko egoera begiratuta, Euskal Autonomia Erkidegoko datuak ditugu, Euskal Herri osoarenak, eta datuak argiak dira, urtean 7.000 euro inguruko aldea dagoela gizonen eta emakumeen soldataren artean, batez ere, sektore feminizatuenentzat edota emakumeak gailentzen diren lanbide horietan, ez? Eli Etxebarriarekin hitz egin dugu gaur goizean, lab sindikatuko kidea da, gerora ikusiko dugu berak entzuna, bai, gerora entzungo dugu berak esandakoak, baina nola ikusten duzue egoera, 2022 urtean gaude, ez? Eta ez dirudi egoerako berantz egiten ari duenik. Ke bat, gainera, esan duzu moduan, 10 sektore batzuk, ez? Zaintzaren sektoreak adibidez, emakumeak gehienak dienak eta gutxien kobratzen dutenak, eta hori oso harritzekoa da. Espainia mailan 24%
portzentuko arrakala dago. Eta ez da, gainera bakarrik, nik bai, batzutan esaten duzti, ez da hainbesteko arrakala, ez? Igual soldatan. Bale, igual soldatan gehien bat ez? Baina bai lanan, zaintzeko lanak zeinek egiten dituzte, emakumeak, ez? Eta gero hori askotan ikusten da, zeinek hartzen dago bajak emakumeak eukitzeko, nagusiak zaintzeko, eta nik adibidez hori nik kazetarianaz, eta nik kazetarian munduan asko ikusten dut. Osea, daukozu lanaldi superluziak, eta nik harinaz ikusten, nire lankide askok, esaten dagoela, super ondo igual, 20 urterekin, baina 30 eta 35 urtekin, esaten duzu, basta, osea, eske hori utzi behar dut, beste gauza baten sartuko naz, ezin dut lan bizi, eta nik hori harinaz ikusten, eta da, joe. Hori mutilak ez dute pentsatzen, osea, ez dute zebez aurratzen hori buruz. Nik uste hor, beti saiatu behar dugu ikusten zergatiak, ez arrazoiak. Hau da, eskandalua da berez hain nabarmena soldata arrakalarena, hori ez da, emakumeek bataz beste 24.000 euro urtean, da gizonezkoak lan berdina eginda 31.000, ez da, hor eskandalua da. Da, zergatik gertatzen da, non dago sustraia? Bueno, badago lan interesgarri bat, Unibertsitateko EHUko katedradun bat, Sara de la Rica, genero arrakala euskal lan merkatuan, ez da, aztertzen du. Da, berak hor planteatzen ditu sakoneko azterketa nik uste dut, eta bata da, zuk aipatu duzu orain, baina modu zabalagoan berak aztertzen du, lanbideen feminizazio eta maskulinizazioa, hau da, lan batzuk ematen da gauza jakintzat emakumeek bete behar dituztela zaintza, eta ez bakarri zaintza, hainbat zentzuz zabalean osasun sisteman ere, erizainaren irudia da emakumea, medikoarena gizonezkoa, ez da? Eta hori lotzen du beste elementu batekin oso importantea da, kristalesko zabaia deitzen duguna, ez da? Emakumeek lan egiten dute, baina tope badaukate hor, ikusezina askotan, baina goi mailako postutara ez dira llegauko edo oso nekeza llegatuko dira, horrek soldata desberdintasuna handi badakar. Eta beste elementu bat ere bai, eta lanaldi partzialena, ez da? Berak dio, 80% behira datua, berez dauden kontratu partzialen 80% emakumea dira. Diozu, joder, hor ikusten da, nondi datorren arrakala, ulertzen da. Hau da, egituran, hau ez da kojunturala, egitura sozioekonomikoan erabat txertatuta dagoen arrakala da. Eta soldatarena da ondorio bat. Baina, arrakala lehenagotik da, konsiderazio soziala oso arrakalatua dago. Emakumea bazara, ezin duzu goi postutara joan, gainera halako lan batzuk egingo dituzu, eta ez beste batzuk gizonezkoentzako direlako, eta gainera, kontratuak ere eukiko dituzu oso bestelakoak. Hor dago oinarri, ez da? Lehen esan dugu Eli Etxebarrian, Laber sindikatuko kidea izan dugula gurekin, eta horrela egin du gaiaren argazkia. Gure azken datuak dira 2018koa, non 29,9an kokatzen zen. Ez dugu ikusten tendentzia aldatzen ari denik. Are gutxiago, itxaron beharko genuke, pandemiaren zehar eta pandemia eta gero ateratako datuak, baina hori 2 urte barru ez ditugu izango. Beraz, nik esango duke, nahiko urrun gaudela soldata arrakala horrekin bukatzeko momentuz gaur egun Euskal Herrian. Horixe beraz diagnostikoa, bestelako gakoak ere eman ditu Eli Etxeberriak, aipatu dituzu, zaintzak zenolako lotura duen gai honekiko, eta adibide bezala jarri du zenolako lan gatazkak dauden zaintzaren alorrean, zaharretzen edo adinekoen etzen hitzarmenak berritzeko direla eta beraiek diote erdi blokeatuta dituztela, bai Gipuzkoan, bai Bizkaian, eta hortxe ere arazoa dagoela, eta erroan berriro ere genero diskriminazio hori agerikoa egiten dela. Eta gainera oso harrigarria da genero diskriminazioa justo lanpostu haietan, Bizkaiko residentzietan, Gipuzkoekoan ez dakite zenbat egun daramatzate, igual 200-300 egun da pasada bat euren greba. Gauzia da, nik hemen uste dut, oraindik pentsetan dela emakumeen arazoak diela. Adibidez, nik kaletan ikusten dut, esaten dut, eurak
lan egiten dute, eurak egin behar dutelako lan, ez? Hobeagoak direlako zaintzan. Eta niri hori amurrua ematen dozta, ez? Osea, ez dut ulertzen zegatxiko lan irudikatzen gaituzten emakumei. Claro, diozun hori ere aurreiritzi oso zaharkitua da. Begira, nik konstatazio bat eukin nuen unibertsitatean, klaseak ematen, ez da, irakasle modura, ikusi nuen aldaketa ikaragarri nabarmen bat, eta da, goi mailako kursoetan, talderik onenak eta kopuruz ere handienak emakumezkoenak ziren. Hau da, ikusten zen, etekin intelektuala eta akademikoa hobea zeukatela, eta beraz, lotzea emakumea zaintza lanekin eta nolabait esan bigarren mailako lanekin, akatz ikaragarria da, eta ez dauka inolako oinarri zientifikorik. Nik uste dut hori azpimarratu. Hor ere, mentalidadeak aldatu egin behar direla, nik uste dut. Hau ere, egon nintzen aztertzen, da batzukin aztertzen, da ikusten genuen, begira, paradoja bat izango da, baina hola da, ez da, ordura arte emakumeak pairatuta jasan zuten diskriminazioak motibatu egiten zituen, gero, egoera konkretu batean, behin eta unibertsitatera sartu eta aurrera egiteko aukera zeukatenean, motivazioa handiagoa zeukaten gizonezkoa baino. Eta emaitza hobea lortzen zituzten. Nik uste berezik interesgarria dela hori. Oso esanguratsua baita ere zeinen arrakala dagoen, ez? Unibertsitatearen eta gero lan munduaren artean. Niri gustako jakitzia, ez? Adibidez, politikoen ero enpresario handien atzian, zein dago. Osea, eurek ez dute etxeko lanak egiten. Eta hori bai arazo bat da, ez? Nire etxera noietan nik egin behar dut absolutamente dana, ez? Eta ez dakit nire kideak alan bizi badien ala ez, igual daukiez amak, ero ez dakitxero emaztiak, eta hori ontxe pasetan da, osea, nik ikuste dut, eta da, super. Hori da, arrakalaren beste alde bat, evidentemente, hori da, horregatik nik uste dut, konsideratu behar dugula, arrakala ez elemento koiuntural, eta labeko sindikalistak esan du, ez da, ez koiuntural da behin-behinekoa, baizik eta egiturala, eta egiturak horrek, arrakala horiek alde asko ditu, etxeko lana dira bat, lan mota da beste bat, kualifikazioa eta autokonsiderazio soziala da beste bat, eta hori zentzu horretan modu globalean ikusti behar da eta tratatu. Nik uste dut horretan ere ari direla nire impresiorako, aurrerapenak egiten. Paradogikoki, por ejemplo, soldata arrakalaren murriztapena nik ikusten dut handiagoa administrazio publikoan, hori posgarria da. Baina, klaro, negozio pribatuetan ez dut horren mailan ikusten. Administrazio publikoa, bai, aspaldi, hezkuntza sisteman, por ejemplo, beretsua izaten da, zorionez. Baina, bueno, oraindik hor gaude. Epatu duzu beste gakoetako bat hori da, etxeko lanena, nork egiten ditu, zaintza lanak baita ere nork egiten ditu, baina horrek ere zer sostengatzen du gero, ez? Lan mundua sostengatzen du, beraz, bata bestearekin bestea gabe ezin da ulertu, eta egoera iraultzeko oso sakoinoko beharko ginateke. Bai, hori da, eta gainera hori dau super normalizauta. Eta zuk esan duzun moduan, bai, hezkuntza mailan igual soldatak ez die aldatzen, ez? Bai, publikoan. Bai, pribatuan, ez. Baina, gero bai ikerketan, daz, igual, emakume asko, baina zenbat katedratika daz, ez? Osea, ikerketan mailan ez dute igotzen, ez? Bai, bueno, prozesu bada, hau ere maratoi bada, nik uste dute egia esan pausuak bai eman direla, baina asko dago egiteko, dudarik gabe oraindik. Ibilbide luzea, beraz, gai honetan, eta ibilbide luzea ere izango duena da Ukraina eta Errusiaren arteko ez dakit gatazka, edo nola deitu dagoeneko egunetik egunera egoera aldatuz doa, minutu gutxi falta zaigu solasaldia amaitzeko, baina behintzat gaiari lehen arreta puntu bat jarri nahi diogu, izan ere atzokoan Putinek baita ere Donetsk eta Luhantzeko herri errepubliken independentzia onartu egin zuen, horren arira baita ere esan zuen Ukrainiara tropak bidaliko zituela, nola baiteko bakea mantentzeko, ez? Ez dakit nola ikusten ari zarete gaiak, eskatuta zaudeten? Oso, nik uste hor gerra bat daukagula, Gerra bat daukagu eta gainera azterketa oso desegokiak, nik ikusten dut hemen Amerikarren ahotsa errepikatu egiten dela leku gehienetan, eta hori da, gerra horretan parte baten ahotsa, baina beste guztia ere kontuan hartu behar da, oro har, ez da, konjuntua.
Europar Batasunak ez dauka posizio propiorik, tamalgarria da, eta desplazatua da gerra batera. Eta gainera, kalterik handiena momentuz, Europar Batasunean gertatuko dira, ze ondorio ekonomikoak, hau da, Rusia badauzka petroleo reserbak, Estatu Batuek ere badaukate reserva estrategikoa, Europak ez. Eta gasarekin beste horren beste, ondorio ekonomikoak berehala Europa jasango ditu. Eta gero belikoak, espero dezagunez garatze askorik, baina ere bai, ez da? Horre, NATOn sartu gaituzte gure borondatearen kontra, eta horrek esan nahi du, edozein momentutan implikaturik egon gaitezkela, da Espainiar estatua animatuta dago nonbait hegazkinak ere bidaltzeko, osea, ni dardarrez jartzen naiz halako posibilidarekin. Errusiak zerko bat egin du, zerko militar handi bat, egon naiz aztertzen hori azken egunetan, eta itsasoa kontrolatzen du, bai Azov itsasoa eta Baltza, gero Bielorrusia iparraldean, hau da ez bakarrik Lugansk eta Donetsk, ez da hor bakarrik. Gainera, Krimea hartu zuen bere menpe aspaldi, orain beste eremu hauek hartu ditu, baina eske inguratuta dauka, une honetan inguratuta dauka Ukraina, ez da? Eta egoera oso desorekatua da, Ukraina praktikamente ez du armadarik, Estatu Batuak ari dira modu trakez batean armak sartzen, soluzioa ez da arma sartzea, baizik eta soluzio geopolitiko bat ematea, Ukrainiari, ez da? Eta ez da lana ondo egiten, Europar Batasuna guztiz impotente dago, da gero fondoko arazo bat dago, ez dago nazioartean erakunde bat, nazio batuen erakunde izan beharko lukena, botere ejekutiboarekin hori konpontzeko. Claro, Seguridade Kontseilua deitzen dena, antidemokratikoa da guztiz, Errusia ere badago eta betoa egiten du, eta bestela Estatu Batuek egiten dute betoa eta hor ez dago. Eta gure gabezia ikaragarri da mundu mailan, planeta mailan ez egotea halako erakunde bat, botere ejekutiboa daukana, nazio batuen erakundea bezalakoa. Eta oso gaizki hau, ni oso kezkatuta nago. Ikusiko dugu, ze nolako bilakaera duen gai honek, zinez kezkagarria eta jarraipena izango duena, seguraski ikusiko dugu, jarraituko dugu honetaz hitz egiten, Carmen Holanda eta Maialen Ferreira, eskerrik asko beste behin gurean izateagatik eta jarraian eguneko albiste nagusiak Aiara de Urreta lankidaren eskutik, ondo izan. Gaur inoiz ez da gero